Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 20 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Mikel Albizurekin egongo gara, behintzako ostatua eta aterpetxea ixteko arriskuan dagoelako eta horren inguruan hitz egitera dator. Beste alde batetik Agurne Gaubeka izango dugu, hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendaria dena. 2023ko txostena atera berri dute eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina, hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1852an esklabotza gaitzat duen Osabatomen Etxola eleberriak izugarrizko arrakasta izan zuen Amerikako Estatu Batuetan. Urte batzuk geroago, 1916an, Albert Einsteinek erlatibitatearen teoria argitaratu zuen. Egun berean, baina 1989an, Txotxo deitzen zuten Jose Lugeresta Mujika etako kidearen gorpua aurkitu zuten Errenteriako baserri bateko sagarrondo baten azpian. Eta bukatzeko 2003 urtean, Irakeko inbasioa hasi zuten AEBek eta bere aliatuek. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean batetik Txantreako liburutegi publikoan goizeko 11:30 ordu batak eta erdietaraino eta arratsaldeko 5:30 7:30 Olibondo bat bertso bat izeneko errezitaldia egongo da. Txantreako institutuekin batera bere sentitberatasun poetikoa partekatu nahi dutenei ahotsa emango zaie, Palestinako herriari babesa emanez. Egunean zehar, goizean zein arratsaldean, Txantreako hainbat taldeek euren ahotsak batuko dituzte, sarraskiaren eta genozidioaren aurka ozen oihukatzeko. Dantzarako, tea dastatzeko eta olerkiak irakurtzeko tartea egongo da ere. Bestetik, stand-up bakarrizketa egongo da Barañaingo udaletxean. Generoa hartuko dute umoregai eta eguneroko gaiak lehertzen saiatuko dira Mirari Martiarena eta Idoia Torregarai betaurreko moreak jantzita. Maitasun erromantikoa, senyorak eta elkarbizitza izango dituzte hizpide, besteak beste. Kritika eginez, deseraikiz eta barre eginez bazterrak eztanda arazteko prest daude. Stand-up bakarrizketa egingo dute Barañaingo udaletxean arratsaldeko 6:30. Ostegunean, Ura ez baita beti gardena izeneko liburuaren aurkezpena egongo da Zaldiko Maldikon. Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak Ura ez baita beti gardena Xabi Lasa idazlearen eleberria izango du hizpide. Lasak berak egingo du aurkezpena arratsaldeko 7:30 Zaldikon. Ostiralean, alde batetik, liburu aurkezpena egongo da Txalapartan, Iruñean. Fertxu Izquierdoren 3. ekintza fonikoaz lagunduta egingo du aurkezpena egileak. Eta gauetik, Euria liburua eleberriaren aurkezpen musikatua antolatu du Txalapartak. Sergio Iribarren Kakok aurkeztuko du solasaldia eta Blekin Jenkale banden musikarekin lagunduko dute aurkezpena. Arratsaldeko 8:00 Txalapartan. Larunbatean, Neomaren kontzertua egongo da Gaiarre antzokian. 7 gipuzkoarra Gaiarren oholtzan izanen da. Soinu organikoak teknologia berriekin nahasten dituzte, naturaltasunez. Beti ere ikus entzuleak dantzarazteko helburuarekin. Iluntzeko 8:00 Gaiarren 15 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Ibarrolak eta Tokerok zerrenda bateratu bat hitzartu dute eta exekutibako postuak banatu dituzte.
UPNren presidente gaia alderdiaren Iruñeko bozeramailea izango da, eta Tuterako alkatea berriz presidente orde bakarra. Zerrenda bakarra baldin badago, 3 kargu nagusiak ez bozkatzeko zuzendaritzaren proposamena kritikatu dute militante nabarmenek. Argazki nagusian, nekazari batzuek epaitegitik alde egiten, deklaratzeari uko egin ostean. Titularrean, 19 nekazari ikertzen ari da foruzaingoa parlamentuan sartzen saiatzeagatik. Horietako 7 behin-behineko askatasunean daudelarik. Erdiko berrietan, alde batetik, Arrasate euskal selekzioaren ofizialtasunaren alde dago. Bestetik, Osasunak Madriletik egindako arrazakeria salaketak gaitzetsi ditu. Goiko berrietan, batetik, Kanasak 2023an 11 milioi euroko galerak izan ditu. Bestetik, behatokiak eskubideak errespetatzeko eskatu du. Azkenik, etaren argazkiak korrikan erakustearen gaitzespena. Beheko berrietan, alde batetik, txistorra alimentarian presente dago. Nafarroako 40 enpresa bilduko ditu azokak Bartzelonan. Bestetik, Nafarroak 25 gradurekin eta Arga ibaian izandako bainuekin itxi du negua. Diario de Navarraren titular nagusian Nafarroako autonomoek belaunaldi ordezkapenik ezaz ohartarazi dute. Beren etorkizuna bermatzeko izapide burokratiko gutxiago ere eskatu dituzte. Argazki nagusian, Orbinako erretiratuen elkartea dugu, arazoak dituzten kolektiboetako bat. Titularrean, urarik gabe txantrean. Iruñeko 17.000 bizilagun edateko urik gabe daude, Ezkabako depositua garbitzeko lanetan sartutako uhertasun baten ondorioz. Erdiko berrian, Eguesibarrean aurrekontu akordioa egin dute UPNek eta PSNek. Beheko berrietan, alde batetik, Kataluniak zergen 100% kudeatzea eta kupo bat ordaintzea eskatu du. Beste alde batetik, parlamentuko istiluetako nekazariak aske daude, deklaratu gabe. Azkenik, 6 pertsona hil dira Sevillan, Guardia Zibilaren kontrol batek harrapatuta. Gara egunkariaren titular nagusian, Bizkor unitatearen jarduera batean izandako heriotza bat ikertzen ari dira. Ertzaintzako talde berezi honek Astigarragako bizilagun bat lagundu behar zuen, kokaina kontsumetzeagatik agerraldi psikotiko bat izan zuelako, baina hil egin zen. Garak marken irudiak eta autopsia ikus ditzake. Argazki nagusian, 2 emakume negar egiten. Titularrean, Israelek Rafahren aurkako mehatxua mantentzen du. Eskuineko berrietan, batetik, Peperen ustez, elektoralista da EAJak eta PSEek EH Bildu eta lotzea. Bestetik, Korrikak bere lekukoa pasatuko du gaur Ondarruren bidez Gipuzkoatik Bizkaiara. Jarraian duela 100.000 urteko hondakin neandertalak aurkitu dituzte Aslorreko aztarnategian. Bukatzeko, gure eskuk eta gu ere baik Euskadiko selekzioaren ofizialtasuna aldarrikatzeko deia egin dute larunbatean. Berriaren titular nagusian, kalteen beldur euskaldun askok erdara hautatzen dutela azaldu du behatokiak. Hizkuntz eskubideen behatokiak 909 kexa jaso zituzten iaz. Datuek esaten digute oztopo eta muga berberekin jarraitzen dugula Euskal Herrian. Herritar askok zerbitzua euskaraz jasotzeko zailtasunez jakitun zuzenean egiten dute erdarazko hautua. Argazki nagusian, Etxarri Aranazen buruhandiak ere joan ziren korrikaren buruan. Titularrean, bidearen erdia jada egin du. Argazkiaren ondoko berrietan, alde batetik, segurtasun eske greba egin dute garraio publikoko langileek. Beste alde batetik, Txinaren gustuko segurtasun lege zorrotz bat onartu dute Hongkonen, aho batez. Eskuineko berrietan, batetik, ohiturak berritzen. Apirilaren 1 eta 2 egingo dute Sarako idazleen biltzarraren 51. aldia. Egitarau zabala prestatu dute. Ohiko moldean, baina zenbait berrikuntzarekin.
Bestetik, euskara eroso eta malgu ikasteko plataforma digital bat aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak. Bukatzeko, EH Bilduren Gipuzkoako zerrendaburua den Nerea Kortajarenaren hitzetan, badago EH Bilduren goranzko joera konsolidatu bat, ez dena koiunturala. Goiko berrian, herritarren zientzia, sugebizi proiektua elkar lanaren eredu. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Beatokiko zuzendaria den Agurne Gaubekaren hitzetan, herritarrek behin eta berriz jotzen dute horma berdinaren kontra euskaraz aritu nahi dutenean. Hizkuntza eskubideen behatokiak iazko txostena aurkeztu berri du. Eta esan dezakegu zaharrak berri direla euskararekiko jarrera, portaera eta tratamenduan. Azken urteotan oztopo eta muga berberekin egin dute topo herritarrek euskaraz ikasi, bizi edo erabiltzerakoan. Adirazi dute Egurne Gaubeka Beatokiko zuzendari eta Garbine Petriati teknikariak. Beatokiak herritarren kexak, iradokizunak eta ongi egindakoen berri jasotzen du. Ondorio argiak ere utzi ditu txostenak. Aurrera pausoak behar direla, euskararen ofizialtasuna beharrezkoa dela lurralde osoan eta ofizialtasun hori lortze bidean aurrera pauso eta oztopoi aurre egiten segitzea ere bai. Eskuineko berrietan alde batetik, sortzen elkarteko Eneko Elizariren hitzetan, eredu euskalduna eta integratzailea da de eredu publikoa. Beste alde batetik, Gara Gonzalezen hitzetan, etxe bizitzaren garestitzeak gero eta jende gehiago uzten du kale gorrian. Pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako sarearen jardunaldia izan da Bart Iruñean. Sareak 30 urte betetzen ditu aurten eta hilabetero gai bat hautatuta, ari da errealitate hori ikusarazi nahian. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Mikel Albizurekin gaude. Kaixo Mikel, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, hemen burrukatzen. Beintza Labaienko ostatu aterpetxea izteko zorian dago, ezta? Guk espero ezagunez ez, baina momentu honetan egoera dagoen bezala, bai, arrisku larrian dago, bai. Hala da. Behintzako ostatu aterpetxea zen. Beintza Labaien herri berezia da, bi auzotan antolatua eta bakotxa badu bere ostatua, orduan. Guria da behintzako ostatua, Labaienen, badago ere Labaiengo ostatua, bai. Eta, kontatu iguzu pixka bat, noiz sortu zen hau? Arazo hau berez, erran behar dugu aurretik, datorren urriak 8an, 35 urte beteko dugula, behintzako ostatu aterpetxean lanian, eta hor herriko ostatua zabalik izateaz gain, aterpetxe turistiko bat kudeatzen dugu, eta baita ere jarduera enpresa bat horbela izenekoa. Guzti hau lotuta lortu dugu, nolabait herriko ostatuari bideragarritasun ekonomikoa ematea. Baina, orain dela 2 urte inguru, ailegatu zen gure herrira, bikote bat eta kanpotik, eta hasieran bizikidetza normal bat eman zen. Baina gero, poliki-poliki aurrak eta eskola taldeak ailegatzen hasi zirelik, gauzak aldatuz joan ziren. Beraientzako, jasan ezina zen, aurren soinua frontoian, aurren bizipoza, eta horia hasi zen kexak aurkezten, udaletxean gure kontra, eta gauzak hola joan ziren, eta iaz ekainean hasieran gure kontra, ostatu eta aterpetxearen kontra, salaketa bat paratu zuen Nafarroko Gobernuko turismo sailean. Denuntzia potoloa zen, salaketa handia, baina, guk inspekzio bat izan genuen, eta gero txosten juridiko bat, eta ordena turismoari dagokion guztia bertan bera gelditu da, eta turismoak artxibatu du salaketa hori. Baina salaketa horretan ere baziren beste atal batzuk, gehien bat udalari zegozkion atalak. Adibidez, ostatuko terraza, baita ere
aterpetxean erabiltzen dugun udalaren areto bat bigarren jantoki bezala, eta gero baita ere herriko espazio publikoen erabilpena, gehien bat frontoia. Eta gure sorpresarako, bueno, udalak proiektu hau babestu beharrean, proiektu honen kontra, hain zuzen, ostatuaren kontra jo du. Nola? Bueno, pues alde batetik, ja hasi ginen udan bukaeran terraza mantentzeko trabakin, egia erran, terraza horren baimena genuela COVID garaian emana eta kadukatua zegoen, orduan, bueno, berritu genuen, baina berritzeko lanetan edo prozeduran ere arazoak ia sortu ziren. Gero eta larriena izan zen, bueno, pues udala saiatu zela aurreko korporazioak emandako edo utzitako gela hori bigarren jantoki bezala ilegal deklaratzea. Eta prozedura koskor bat egin zuten, baina Nafarroako Kontseiluak, Nafarroako Kontseilua da entidade bat nolabait udalen akordioak edo legezkoak diren bermatzen duena, Nafarroako Kontseiluak erran zion oraingo udalari, akordio hori legezkoa zela, ongi hartua zela, eta nolabait fede honez kanpo aizirela. Hala ere udala etzen konforme gelditu eta beste argudio bat erabili zuten guri leporatuz gela hori edo jantoki hori beste gauza batzutarako erabili genuela. Eta hala, erabilpen hori kendu digute eta maiatzan bukaeran printzipioz bertan bera utzi behar dugu. Baina horrez gain, udala bitartean ere bai, herriko ordenantzak, herriko espazio publikoak erabiltzeko ordenantza garatzen nahi da, eta horren arabera, asko zailago izanen da guretzako espazio publiko bat erabiltzea, beste edozeinentzako, eta edozeinentzako erraten dut, elkarte bat, kanpotik etorritako asoziazio bat edo, baino. Eta hori larria da zeren guk aterpetxea kudeatzeko hartu genuenean, orain dela 13 urte, orduan deialdian 100 puntutatik 35 puntu ematen ziren hain zuzen jarduerak antolatzeko. Eta jarduerak izan behar ziren enpresa profesional batek egina. Guk hala egin dugun bezala. Orduan orain, garai batean jarritako baldintzak gure kontra patzen nahi dira. Orduan muinean arazoa hor dago. Hau dazkenean, hainbat herritarrek herri batzarre bat eskatu zuten, eta udalak printzipioz baietz, guri konsultatu zigun, eta baietz ere bai, baina udala gero batzarrearen deialdia luzatu zuen, eta 5 hilabete geroxeago eginda batzarrea, hain zuzen, otsailak 23an. Ze pasatu da bitartean, pues udalak normatiba hauek, ordenantza hauek eta prozedura hauek garatu dituela, nolabait gauzaia egina bezala aurkeztu nahi izan ditu batzarrean. Baina batzarrean herriko jendeak nolabait osatuko proiektua aldea agertu da, defendatu du, eta udalari eskatu dio zer eta irtenbide negoziatu eta eroso bat hain zuzen ostatuak, gure proiektuak aurrera segitzeko. Azkenean horre bermatzen baitu, hainbat urtetan zabalik egon den ostatua. Lehen, aipatu zu, zuek zerbitzu publikoak edo publikoak diren adibidez frontoia erabiltzeko zailtasun gehiago izango dituzuela, ezta? Eta, zuei gainera kanpaldietako aurrak joaten zaizkizu, ezta? Bai, hala da guk azkenean egiten duguna da gure ia 35 urte hauetan 50.000 lagun baino gehiago pasatu dira eta horietatik 80% dira eskola taldeak edo geronek antolatutako udalekuak eta haiendako jarduerak antolatzen ditugu. 34 urte daramagu jarduerak antolatzen herrian arazorik izan gabe. Zergatik, jarduera horiek antolatzen ditugulako herriko jendeak frontoia edo gune publiko hori beharrez duenean, logika guztiarekin. Gure hezitzaileek badakite, edo zen momentutan frontoia edo beste eremu publiko bat beharrezkoa baldin badute herritarrek, hori libre utzi behar dutela, herritarrek lehentasuna dutela. Hori ez dago inun ere idatzia, hola izan da urte hauetan eta hola eraman dugu bizikidetza bat, arazori gabe. Itxuraz nahiko izan da, herritar berri batek kexa aurkeztea, gainera berak ez du, ez frontoia, ez espazio publikoa zertarako erabiltzen, baina nahikoa izan da berak hori aurkeztea udalak olako jarrera hartzeko.
Ze pasatzen da? Ba, bueno, nolabait atzetik ikusten dena da, konsideratzen gaituztela dirua irabazteko asmoa duen enpresa bat. Eta orduan nolabait kontrolatuago egon behar garela. Espazio publiko baten erabilpenean ez dago bereizketarik enpresa pribatu batek erabiltzen duen, edo profesional batek erabiltzen duen, edo aisialdi talde batek, edo zein partikularrak azkenean espazio publikoaren gaineko eragina berdintsua da. Orduan ulertezina da. Ezpada, gure jarduera trabatzea. Eta egun zenbat pertsona lan egiten dute bertan? Bueno, momentu honetan 5 lagun gara, 2-3 ostalaritza sektorean, ostatua eta aterpetxea atenditzen, eta beste 2-3 jarduerak, hau da, taldeak iristen direnean, hezitzaile lanetan. Horrez gain, badira autonomoak, ere gurekin lan egiten dutenak, profesionalak, mendigideariren bat, edo talotailerra egiten duena artisaua, eta gero udan, 7-8 lagun izatera iristen gara, zen geronek antolatzen ditugu udalekuak, eta udaleku horietan hezitzaile guztiak geronek kontratatzen ditugu. Eta gainera, kontratua zuek 2030 arte daukazu, ezta? Hori da, kontratua, 20 urteko kontratua izan zen azkenekoa, kontratu luze hori eman zen aterpetxea zabaltzeko, handitzeko, inbertsio koskor bat egin behar zen, eta inbertsio horren zati bat geronek egin genuen. Orduan, viabilidade estudio bat egin zen, eta viabilidade horren arabera behar ziren 20 urte, orduan gu oaindikan inbertsio hori amortizatzen ari gara. Hori da, beste larritasun bat guk azkenean, kontratu osoa behar dugu hori amortizatzeko, orduan larria da. Eta arazo hauen aurrean, zein da bururatzen zaizuen irtenbidea edo zer da proposatzen duzuena? Bueno, guk azkenean proposatzen duguna da herri batzarra proposatu duena. 2 pertsonek argi eta garbi proposatu zuten, eta batzarreak hala ongi ikusi zuen, zen bat alde batetik udalari eskatu arazoa udaletxean dago, udala konpontzen aldu, zeren ez dira ez Nafarroko gobernuaren eskumenak, ez dira beste entitate baten eskumenak, baizik eta udalaren esku dagoen aferak. Ordenantzak, jantokiaren erabilpena, orduan alde batetik udalari zuzendu, aizu, zuzara, momentu honetan indarra eta boterea duena hau konpontzeko. Eta gero beste eskaera izan zen, udala eta ostalariak elkartu eta irtenbide duin bat bilatu, ostatuko funtzionamentua mantentzeko eta kontratua nolabait bete ahal izateko. Orduan guk zentzu horretan onartu genuen batzarrak berak eskatu zuena. Irtenbide egokia iruditzen zaigu. Orain, udalaren zain gaude, ea zer dioten, ea noiz konbokatzen gaituzten. Eta ez daukazue datarik oraindik hori jakiteko? Bueno, ez dugu datarik guk batzarrea eta gero, batzarrea otsailako 23an egin zen, handik aste betera udalari eskaera bat bidali genioen, aber noiz biltzeko asmoa zuten, batzarrea aztertu eta balorazio bat egiteko, eta baita irtenbide bat bilatzeko, baina udalaren erantzuna izan zen, hurrengo 15 egunetan oso lanpetuak egonen zirela eta ez zutela astirik. Orduan, gure susmoa da, nolabait berriz epeak luzatu nahi dituztela, gauza orain baretzen den, iskanbila handia sortu da batzarrea eta gero, eta baita ere hau komunikabidetara iritsi denean, eta orduan, horren zain gaude. Eta zer uste duzu gertatuko dela azkenean? Hori asmatzea ez dago nire esku, zen azkenean erabakitzeko momentu honetan gaitasuna udalaren esku dago, ez da. Orduan momentu honetan udalaren burutik, alkatearen burutik ze pasatzen den ez dakigu. Ez dakigu guk, irtenbide duin bat bilatzen nahi gara, ez bakarrik udalari, baizik eta beste entitatei ere eskatu diogu nolabait inplikatzeko, beti ere entitate bakoitzaren eskumenak errespetatuz,
baina bai nolabait eskatzeko, presionatzeko, zeren azkenean ez da bakarrik behintzako ostatu aterpetxearen proiektua nolabait kilikolon edo egoera larrian dagona, baizik eta horrek badu nolabait kate bat, ezta? Katea da, kate horretan daude, pues Doneztebeko komertzioak, adibidez, haiek ere somatuko dute horrelako proiektu baten galera. Kate horretan ere daude, pues Euskaraz Blai udalekuak antolatzen dituzten beste aterpetxeak, kate horretan daude, pues menditaldeak, mendizaleak, eskolak, gurekin egonaldiak egiten dituztenak, orduan, inplikatu eta nolabait ondorioak jasango dituztenak ere badira unitz. Eta, udalak kasurik egiten ez badu, ze asmo duzue, borrokan jarraitzeko asmoa daukazue? Gu printzipioz ere bide juridiko hartu dugu, dudik gabe, udalak hartutako neurrien aurrean helegiteak patu ditugu. Batia udal ordenantzena epea pasatu dago, helegitea alegazioak aurkeztu ditugu eta orain berriki aurkeztuko dugu, baita ere jantokiaren bertan bera usteko aginduaren edo erabakiaren kontrako helegitea ere bai. Orduan, alde bati dago bide juridikoa, gure burua eta gure eskubideak defendatzea, baina baita ere dago bide publikoa, egoera hau salatzea. Orain arte, nolabait isilik edo nahiko herri mailan gelditzen saiatu gara, nolabait herrian gauza konponduz, edo erraten den bezala trapo zikinak etxean garbituz, baina ikusten dugu ezin izan dela. Udalak beti, egoera horren aurrean segitu duela bere pausuk. Eta orduan, kasu honetan guk segitu behar dugu hau salatzen, mundu osoak, Euskal Herri osoa jakin dezala, ez da. Eta importantea dela olako bidegabekeriak bertan bera ustea gelditzea. Eta ostatuaren eta aterpetxearen kontratua bat bakarra da? Edo badago posibilitatea agian ostatuaren proposamenak onartzea eta bestearena ez? Ez, dena bat bakarra da. Hau da, kudeaketa bakarra da, gainera horrela izan da, 30 urtetan, zeren gainera argi dago bata bestearekin lotua dagola, hau da, Malerrekan gainera bereziki ikusten da, herriko ostatuak hutsak nekez aguantatzen dutela eta berein bideragarritasuna lotua dago normalian alojamentu batekin edo beste jarduera batekin. Horrek nolabait bidea ematen die zabalik mantentzea. Oso ostatu gutxi daude gaur egun ostatu hutsetik bizi direnak. Baina gure kasuan jakitun gara, seguraski Malerrekan pagatzen dugun errentarik altuena pagatzen nahi garela. Konstientea gara, baina guk hola onartu genuen jarduera ekonomiko bat dagoelako. Eta jarduera ekonomiko horreri oztopoak batzen baldin mazaizkio, orduan ezin da, ez da bideragarria, ezin da hori pagatu. Eta hori da, adibidez, herritarren ere beste kezka guk ostatu aterpetxeak urtero pagatzen duen kanona errenta nola pagatuko da. Herri txiki baten dako diru sarrera importantea da. Eta, bukatzeko, ez dakit zerbait komentatu nahi duzun, zerbait gehiago esan? Momentu honetan, behintzala baien da, Nafarroko herri bat despopulazioaren gaian edo arriskuan dagona. Mendean zehar bere populazioaren 25% galdu du, eta hori hau da. Eta hemen proiektu bat egin zen, apostu bat egin zen, famili bat ere bertan bizitzeko eta ekonomi bat sortzeko bertan. Orduan, larria da, herri txiki batean hau gertatzea, eta larria da batez ere, nolaitolako proiektua babestu behar zuen entitatea udalak, berak, hain zuzen, bere proiektu baten kontra jotzea. Erraten dugu bere proiektu baten kontra, zeren, guk behar bada asmatu dugu formakin, baina proiektuaren edukina, azkenean, gure hizkuntza euskera, gure kultura, gure paisaia, hori bertan dago, hori ez dugu guk asmatu, hori herriak eman du, historiak eman du, eta hori da azkenean, etortzen direnei, bisitatzen gaituztenei, eskaintzen dieguna.
Bueno, Mikel, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen arazoa gurekin partekatzeagatik. Eta ea zortea duzuen. Bai, ea hurrengoan egoten garen hemen beste gauza bat, zerbait ospatzen, mila esker zuei, hau, ezagutzera emateagatik. Hori Bai, da. Bueno, ondo segi, agur. aio, ai. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena eguraldia nahasia izango da. Goizean eguraldi lasaia, hodeiak eta ostarteak zeruan eta giro epela. Eguerditik aurrera hodeiak ugaritu egingo dira. Zerua hodeitsu geratuko da eta zaparrada trumoitsuak botako ditu han-hemenka. Baliteke ekaitz eremuetan txingorra egitea eta haize bolada gogorrak izatea. Barnealdean arratsaldera arte hego osagaiko haizea ibiliko da. Kostaldean mendebal osagaiko haizea ibiliko da eta arratsaldean ipar mendebaldera egingo du. Ostegun goizean lainotuta egongo da, baina garbitzera egingo du arratsalderako. Hala ere, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira. Mendi inguruetan bero hodei batzuk geratu daitezke, baina zaila izango da euria uztea. Goizean hego ekialdeko haizea ibiliko da eta arratsaldean brisa. Temperatura maksimoak pixka bat igo daitezke Kantauriko eskualdeetan. Gainerako tokietan ez da aldaketarik espero. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Agurne Gaubekarekin gaude, hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendaria dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi. 2023ko txostena aurkeztu zenuten atzo, ezta? Bai, hala da, guk badugu, behatokian badugu Euskararen telefonoa izeneko zerbitzu bat, doako zerbitzua da, herritar guztiei eskainia, eta zerbitzu horretan azkenean, guk urtean zehar jasotzen ditugu intzidentzia ezberdinak. Intzidentzia horiek izaten dira batik bat lotuak, herritarrek bai espazio publikoan, zein espazio pribatuetan, Euskara erabiltzerakoan izaten dituzten oztopoen berri edo ezintasunen berri ematen dutenak. Orduan guk gero guzti horiek txosten batean biltzen ditugu eta azkenean, txosten horietatik urtero ondorio batzuk edo ateratzen ditugu. Eta aurten 909 izan dituzu, ez? Intzidentzia, okerrez banago. Bai, hori da, oso gora beratzua izaten da urten poderioz ematen den intzidentzien kopurua, baina egia da, azken urteetan naiz eta intzidentzien kopuruak asko gora eginez, egia da, herritarrek esaten dutena dela, askotan ez, kexa jartzen dutela behin, edo beste askotan ez dute kexarik sartzen, zuzenean badakitelako aurrean izango dutenak edo zerbitzu batera jotzerakoan, ez dietela zerbitzu hori euskaraz bermatuko, edo erantzun txarren bat jasoko dutela, horren beldurrera izaten dira, edo albokalte ondorioren bat ere izango dutela. Orduan, herritar batzuk esaten digutena da, zuzenean gaztelania edo frantsesa erabiltzen dutela, eta horrek noski eragiten du ere, espazio batzuetan, kexarik ez jartzeak. Ez du esan nahi, kexarik ez egoteak zerbitzu baten, ez du esan nahi, hizkuntza eskubideak bermatzen direnik. Eta bestalde, irudikatu behar dugu ere, guk txosten horretan azaltzen duguna, badela lagin bat, ez? Adibidez, zu epaitegietara bazoaz, eta euskarazko dokumentu bat onartu ez badizute, noski zuk kexa jartzen duzu, eta kexa hori bakarra bezala kontatzen dugu, baina horren atzean ere zenbat pertsona egon daitezke berdina gertatu zaienak, eta askotan komunikatzen ez dutenak, ez? Eta, txostena honetan zer da aztertu zuena? Esan nahi, zeharlotan, zeharloko kexak
aztertu dituzue? Bai, txostenak atal ezberdinak ditu, azaltzen ditugu ere Euskararen telefonoan jasotako ez gain hizkuntza eskubideek urtean zehar hizkuntza eskubidei lotuta eman diren gertakari nagusiak ere azaltzen ditugu, baina gero batik bat, eremu ezberdinak ditu, ez? Batetik izango genuke publikoa dena, administrazio publikoak, hor barruan sartzen dira, bai Espainia edo Frantziako estatuetako administrazioek gurean dituzten badibidez bulegoetako urraketak, gero ere sartzen dira Eusko Jaurlaritza, Nafarroko Gobernua, administrazio orokorraren zerbitzuei dagozkienak, herrikoetxeenak ere, herrikoetxe edo udaletxe askotan, herritarrek une oro tramite ezberdinak egiterakoan, eta horietara euskaraz jotzerakoan izan dituzten bizipenak ere jasotzen ditugu, eta gero batik bat osasungintzaren eremua, hezkuntzako eremuan, eta badira ere gero eremu pribatuan, bai eremu sozioekonomikoa edo izaten dana, azkenean lan mundua edo eremu pribatuan, enpresa pribatuetan, adibidez erosketak egiterakoan, karteldegia, nola aurkitzen duten, edo ez dakita seguru etxeetan, banketxeetan, kontratuak sinatzerakoan ere, euskaraz eskatzen baditugu kontratu horiek ere zer nolako erantzuna izaten den, eta azkenik ere badugu beste atal bat aizia, kultura eta kirolarekiko. Azkenean, ulertzen dugu gure gizartean pisu handia duen espazio bat dela, aizia, kultura eta kirolarena, gainera horietako zerbitzu asko, batzutan enpresa pribatuek ematen dituzte, baina egia da beste askotan azpikontratatuak daudela, zerbitzu publikoek azpikontratatuak daudela. Orduan, arlo guzti horietako irakurketa egiten dugu. Eta eremua Euskal Herri osoan da? Badugu azkenean gure espazioa edo, behatokia zarduten duen espazioa, bada Euskararen eremu osoa. Lege esparrutik harago goaz, eta beraz, batetik badugu Euskal Autonomia Erkidegoa, administratiboki, Nafarroko Foru Erkidegoa ere, eta gero beste realitate bat izango litzateke txosten honek jasotzen duena ere, Baxe Nafarroa, Zuberoa eta Lapurdikoa. Eta guk naiz eta administratiboki, adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoaren kanpo dauden eta euskara ofiziala ez den, Trebiñu eta Turtzioz Villaverdeen izaten diren urraketak ere jasotzen ditugu, egia da. Urte guztietan ez dituztela herritarrek helarazten lurralde eremu hauetan, azkenean hor ere beraiek pairatzen dituzten urraketak eta egoera urtez urtekoak dira, baina, guk hori aipatu dudan bezala, lege esparrutik edo lege babesetik harago bagoaz, hizkuntza eskubideak ez oinarrizko giza eskubide bezala ulertzen ditugu, eta gainera euskararen lurralde osoan defendatzen ditugu. Eta aztertu dituzuen arlo ezberdin hauetan, haien artean ezberdintasun nabariak aurkitu dituzue? Egia da lege babesak ekartzen duela, hau da, lege babesa handiagoa den esparruetan edo ofizialtasuna dagoen esparruetan, jendea ahaldunduago sentitzen dela ere kexak jartzerakoan, eta izan daiteke ere batzuetan esparru baten zuri legeak babesten bazaitu eta aitortzen badu zerbitzu hori euskaraz jasotzeko eskubidea duzula, eta hori urratzen badute, jendea ahaldunduago gertatzen dela kexa jartzeko, ez? Esan dudan bezala, ez du esan nahi, hori kexarik ez dagoen espazio baten urraketarik ematen ez denik. Eta gero, sektorearen arabera, bai ikusten dugu herritarre garrantzia berezia jartzen diotela adibidez osasungintzako zerbitzuei, ez?
Osasun bidean bertan, adibidez, badago aukera Nafarroa osoan osasun bidearekin harremana euskaraz eskatzeko, baina idatzizko harremana, hau da, bidaltzen dizkiguten gutunen ingurukoa edo horri bat ateratzen badigute gure osasunetzean, horri euskaraz eskatzeko aukera dugu, ez? Baina ez dago bermerik gero, adibidez, osasun zerbitzuak, ez, mediku batekin edo espezialista batekin osasun zerbitzuak eskatzen baditugu, horiek euskaraz jasotzeko. Batik bat, legeak ezarritako eremu euskaldunean dago berme gehien, baina zer gertatzen da, azkenean euskara ofiziala den eremu horretako herritarrek ere, ez dituztela osasun zerbitzuak euskaraz bermatuak. Zergatik, alde batetik, eremu euskaldunean bertan dauden lanpostu asko oraindik euskaraz gaitu gabe daudelako, hau da, zuertatu daiteke mediku batek leitzako mediku bat izatea edo pediatra bat izatea eta euskalduna ez izatea, bere lanpostuak euskararen eskakizunik ez duelako, hori gertatzen da, baino baita ere gerta daiteke leitzako herritar horrek Iruñera joan behar izatea espezialista baten zerbitzua jasotzera, okulista baten gana edo kardiologo baten gana. Eta noski, Iruñean ofiziala ez denez, Nafarroko gobernuak ez digu bermatzen zerbitzu hori euskaraz jaso ahal izango dugula. Beraz, uste dut, garrantzizkoa dela, eta herritarrek beraiek ere garrantzia ematen diotela osasungintzako zerbitzuak euskaraz jasotzeari. Duela gutxi izan genuen adibidez kasu bat, 85 urteko pertsona bat, bera euskalduna da jaiotzez eta ez ama-hizkuntza euskalduna du, eta esaten zigun, pertsona honek bere ilobak idazten zigun, eta pertsona honek erraztasun handiagoa duela, bere sentipenak eta bere gauzak azaltzerakoan euskara erabiltzeko. Iruñera neurologiara joan behar zen, neurologian test batzuk pasatu behar zituen bere osasun arazoari aurre egin ahal izateko, eta erantzun zioten testoiek ez zeudela euskaraz, gaztelaniaz pasatu behar zituela. Noski bere ilobak esaten zuena da, testoiek bere aitonak gaztelaniaz pasa behar izateak, azkenean egingo zen diagnostikoan ere kaltea eragin zezakela, Orduan ikusten dugu azkenean hizkuntza eskubideez ari garenean, ez garela ari bakarrik hizkuntzaz, baizik eta adibidez pertsonen osasuna edo segurtasuna ere atzean egon daitekela. Txosten hau urtero egiten duzuen zerbait da, ezta? Eta aldaketarik sumatu duzue beste urteekiko? Azken urteetan nabarmentzen duguna da, eta uste dute hizkuntza eskubideen egoerarekiko aurrera pauso nabarmenik ez dela eman, eremu sozioekonomikoan ere kezkatzen gaitu, euskaraz kontsumitzeko, euskaraz lan egiteko, gero eta zailtasun gehiago izaten ditugula, eta batik bat hizkuntza ohiturak ere aldatzen direla, ez? Baina beste azken urteetan, bada beste aldaketa txikitxo bat ere, aldaketa edo nola kalifikatu, baina bai bada Euskalgintzaren Kontseiluak ere hor bere irakurketa egin du, eta da oldarraldiarena, hau da, guk batzutan jasotzen ditugun urraketen aurrean, badira administrazio batzuk erabakitzen dutenak, neurria jarriko ditugu, herritarrei euskarazko zerbitzu hori bermatzeko, edo bulego horretan euskara esaten dituko duen norbait jartzeko o dena delakoa. Eta neurri horiek praktikara ere ematerakoan, kontua da, adibidez, plantilla organikoetan euskararen ezagutza ezartzerakoan, horiek epaitegietara eramaten ari direla, hau da, hizkuntzak eskubideak bermatzeko neurriak, azkenean bukatzen dute epaitegietan, eta epaitegien bidez baliogabetzen ari direla. Orduan, esango genuke, azken urteetako aldaketa ere hori badela, aurrera pausoak ematen saiatzen garen bakoitzean, hor dugula epaitegien ezpata,
Eta bestalde, bueno, azken urteetan ere, bueno, aldaketa txikia edo izango zen, badela gero eta gehiago batzutan utzikeriaz tratatzen den zerbait hizkuntzarena. Hau da, bestelako parametro batzuk baloratzen dira, bestelako ez zerbitzuetan adibidez kalitateari garrantzi handia ematen zaio, edo dena delako adibidez enpresa ezberdinek ere, beraien bezeroak kontuan hartzen dituzte, eta bezeroen iritzia kontuan hartzen dute, baino badala orokorrean ere jarrera bat, edo bueno, modu bat, gero eta gehiago jendeak hizkuntzari gutxiespena edo hizkuntzari kasu honetan euskarari zuzenean, ze ingelesa edo bestelako atzerreko hizkuntza batzuei balore gehiago ematen zaie, euskara gutxiesteko bueno, jarrera batzuk ere hor badaudela, ez? Eta orduan, hizkuntza eskubideen egoera legalki ere ez da asko aldatu, dugun lege babesa ez da duela 10 urteko gutxi gora bera berdina da, kasu batzuetan gainera, bueno, atzera pausoak ere eman izan dira, baina bai hor nabaritzen dugula, bueno, jarrera bat ere badagola euskara tartean dagoen bakoitzean, horren kontra egitekoa, ez? Ulergaitza egiten zaigu, beste eskubide batzutaz ari garenean, adibidez emakume eta gizonen arteko berdintasunaz ari garenean, horiek aurrera eramateko neurriak aplikatzea denek ulertzen dute eta denentzat normalak dira, aldiz ez gaztelania bi hizkuntzen arteko berdintasuna eta ondorioz hiztunen arteko berdintasunaz ari garenean, berdintasun horreken aldeko neurriak aplikatzerakoan, orduan aipatzen da, ez, diskriminatzailea dela euskara eskatzea adibidez. Orduan, bueno, horrelako jarrerak ere, azken urteetan bai aldaketa txiki bat edo, bueno, nabaritu dugula, agian Nafarroan ohikoagoa zen, baina orain EAEra ere, Euskal Autonomia Erkidegora ere zabaltzen ari da, ez? Eta gure kezka hori da, euskarak estatuz bat duen eremuetan ere, nolatan muga batzuk ezartzen ari diren. Hau da, euskara ezagutzen ez dutenek dabiltza esaten norainokoa izan behar duen hizkuntza eskubideen bermea. Eta hori iruditzen zaigu, bueno, giza eskubideen eta berdintasuna eta jendarte demokratiko baten kontrakoa dela. Lehen, aipatuzu euskara zerbitzu bat eskatzeko erreparoa dagoela. Zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Bai, azkenean gertatzen zaigu, bueno, herritar bat euskaraz doanean zerbitzu batera, aurrean duenak euskara ulertzeko ezintasun bat izatean, batetik nabaritu izan ditugu erantzun txarrak ere oraindik orain jasotzen ditugula. Gero bestalde ez, ematen du euskara erabiltze horrek bueno, norbait molestatzen ari garela, edo ez, enpresa batera euskaraz bagoaz, ari garela langile horren kontrako ekintza bat egiten, ez? Eta horrek, bai, azkenan erreparoak sortzen ditu herritarrengan ere euskara erabiltzerakoan, baino bestalde bada ere beste premisa bat, eta da zenbatetan esaten diguten, adibidez, euskaraz nahi baduzu dokumentu hori, denbora gehiago itxaberan beharko duzula, edo zer gertatzen zaigu, adibidez, justiziaren alorrean. Justiziaren alorrean, ia ezinezkoa izaten da, prozedimendu bat osotasunean euskaraz egin alizatea. Eta gainera, euskaraz nahi baduzu, erantzuten dizute, edo, bueno, dokumentu hori ez dago euskaraz, edo prozedimendu hori euskaraz egin nahi baduzu, bagian epeak denok dakigu adibidez justizian nola dauden, eta epea luzatuko da, zure prozedimenduaren epea luzatuko da, edo osasungintzan ere, bueno, orain itxaron zerrendak ditugula adibidez, euskaraz eskatzen baduzu, bueno, euskarazko mediku batekin
pasatu nahi dut nire kontsulta, bagian esaten dizute, bueno, orduan itxaron beharko duzu, beste egun batera. Eta horrek zer eragiten du, bueno, herritarra, dikotomia horretan iztea, azkenean, bueno, zerbitzua orain nahi badut, eta berdintasunean nahi badut, bueno, gaztelera erabili behar dut. Eta gian urrengo egun baten etorriko naiz, eta zuzenean gaztelania erabiliko dut, badakitelako zer erantzungo didaten, ez? Orduan, esaten digutenean, beti herritarrok egin behar dugula euskaraz eta euskara erabili behar dugula, bai oso ongi, eta guk determinazioz jokatzen jarraitu behar dugu, baina kontua da euskara erabiltzeko zer nolako espazioak ditugun, eta batez ere berdintasunean euskara erabiltzeko zer nolako espazioak ditugun. Beste adibide bat izan daiteke adibidez, bueno, asko etortzen zaizkigu, foruzaingoekin adibidez jendeak gaztelania zuzenean gehiago erabiltzen du, baina ertzaintzarekin, adibidez jendea ahaldunduago sentitzen da euskarazko zerbitzua eskatzerakoan. Zer gertatzen da? Euskaraz eskatzen dutela eta ertzaintzak adibidez badu bete beharra beste agente bati deitzeko. Euskaraz ezagutzen ez badu, beste agente bati deitu behar dio herritar hori hartatzeko. Zer gertatzen da, momentuein batean gerta daiteke ez dagoela beste agenterik bulegorretan, euskarazko gaitasuna duenik, edo herritarrari izaten zaio, itxaron behar duela, ez? Eta badugu adibidez, kasu bat, herritar batena, 45 minutu pasatu zituen euskara ezagutzen zuen ertzain horri itxaroten, ez? Denuntzia salaketa bat jartzeko. Eta ez hori bakarrik, salaketa jarri zuen, eta berak esaten zuen, euskara, agente horren euskara maila dela eta ziurgabetasun bat geratu zitzaiola ea ongi ulertu zen berak esandakoa edo ea ongi jasoko zuen denuntzia akta horretan, ez? Gero bestea hori da ere, zerbitzu bat edo une bateko arreta bat euskaraz jaso genezake, baina gero sistema gehienetan eta sistema publikoa batik bat gaztelaniaz lan egitera ohitua dagola, ez? Orduan hor ere txokeak izaten direla eta azkenean ikusten dugu, bai administrazio publikoa zein enpresa pribatuak erabat elebidun, hau da gaztelaniaz zein euskeraz edo frantsesez zein euskeraz lan egiteko gai ez diren bitartean, hor herritarrari inoiz ez zaiola behar bezala bermatuko kalitatezko zerbitzu bat euskaraz. Beraz, euskarazko zerbitzua txarragoa delaren ustea dagoela uste duzu? Ez da txarragoa, baizik eta berme gutxiago dituela, eta hori horrela izaten da. Azkenean, ez da bakarrik langile puntual batek edo lanpostu puntual baten emanaldi guten zerbitzua, baizik eta sistema bera nola gaitua dagoen. Adibidez hori gertatzen da, ez? Webguneak, tramite telematikoak, aplikazioak, dena gaztelaniaz diseinatzen da. Eta ostean batzutan beranduago euskaratzen da. Zer gertatzen da? Benetan aplikazio eta webgune eta horietan tramite bat euskaraz egitea, askotan egiten dela benetan ia ezinezkoa, gauzak erdizka itzulita daudelako, edo euskaraz tramitea hasita errorea ematen duelako, edo gaztelaniazko orrialdera bidaltzen zaitu, edo beste askotan ematen zaigun kasuistika, eta da, egiten diren itzulpenak, erabat traketxak direla, ez? Hor dugu ere, adibidez, Espainiako estatuak ere erregiedo gutxiengoen hizkuntzen Europako gutuna sinatu eta berretzea du, eta hortan zehazten da, adibidez, Espainiako gobernuko webguneetan, besteak beste, euskaraz ere gaituak egon beharko liratezkela. Hemendik herritarrei dei egiten diet webgune horietan sartzeko, eta begiratzeko pixka bat zer den gertatzen ari dena, ez? Eta, Espainiako gobernuak egin duena da, euskara hautatzeko pestainita hori zabaltzen duzu, hautatzen duzu, eta agian izenburuak bakarrik daude itzulita, baina gero gainerako tramite guztiak ezinezkoa izaten da euskaraz egitea. Eta izenburuak edo hasierako pantaila horrez gain,
esan nahi dut ere, bueno, irakurri ze benetan mezu traketxak eta erabat ulertezinak izaten dira askotan eta herritar asko komentatzen digute, bueno, saiatu naiz webun horretan euskarazko informazioa jasotzen, baina ulergarria egiteko gaztelaniara pasatu behar izan dut. Orduan, gero askotan etortzen zaizkigunean administrazio publikoak edo politikariak, adibidez datuekin, zenbat pertsonak sartu dira webgun honetan euskaraz, zenbat gaztelaniaz, edo telefono honetan zenbatek eskatu dute euskarazko arreta, zenbatek frantsesez, zenbatek gaztelaniaz, ez? Eta datu horiek ez direla errealak, azkenean zuk egiten duzun eskaintzan eta informazio eta eskaintzen duzun informazio horretan, benetan euskarazkoa erabat ulergarria eta tramite osoa euskaraz ongi egin daitekena ez bada, normala da azkenean jendeak beste erdearetara jotzea, gure kasuan frantsesa edo gaztelaniara jotzea. Eta zein izango litzateke txosten honetatik atera duzuen ondorio orokorra edo? Bai, ondorio orokorra pixka bat aipatu duguna. Azkenean, kezkatzen gaituela, azken urteetan hizkuntza eskubideak eta euskaraz bizi ahal izateak pauso oso txikiak eman dituela, oso simbolikoak eta pixka bat ez, nora ez horretan uzten gaituenak, baina kezkatzen gaitu ere horrek hizkuntza ohiturak aldatzen dituela. Eta pertsona bat baldintzatua ikusteak edo oztopo batzuk izateak ere, eragiten duela hizkuntza hegemonikoen aldeko hautua egitera, ez? Eta horrek azkenean, euskara ikasteko aukera izan genezake, baina zertarako balioko digu horrek gero ez hizkuntza hori erabilgarri egiten ez badugu. Orduan, gure ondorio nagusia da, baietz behar dugula lege babes handiagoa, nola ez aitortza behar dugula, euskarak aitortza behar duela euskararen lurralde guztietan, aipatu dugu Ipar Euskal Herria, Nafarroko erdialde eta hegoaldean ere, eta Turtziaz zein Trebinun ere, ofizialtasuna behar duela euskarak, eta horrek, nolabait ahaldundu dezakela herritarra ere, baina bestalde ofizialtasun utz horrek ez gara maltzala inora, ez? Azkenean, gaitu behar dugula espazio sozioekonomikoa, espazio enpresariala, hori ere, hor bete behar batzu jarri behar ditugula hizkuntzarekiko ere, multinazionalei, kate handiei, horretarako legeak garatu behar direla, edo adibidez aisiaren inguruan ere, hor ditugu ez, zinemak, plataforma digitala guzti horietan ere, uste dugu lege erregulazioa falta dela, kontsumitzaile bezala ere, Nafarroako kontsumitzaile edo erabiltzaileen legedian adibidez, hainbat eskubide aitortzen zaizkigu, baina hizkuntza eskubideena inondik ez da aipatzen, ez? Orduan, uste dugu horiek denak behingoz aurrera eramateko edo aldarrikatzeko unea ere badela, baina gero hori gizarte osoa dela garela erantzule ere gure hizkuntzaren etorkizunaz, ez? Eta gure hizkuntzaren etorkizunaz ari garenean, ari gara herritarren arteko berdintasunaz eta gizarte justo bat eraikitzeaz. Eta, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait jendeari esan edo... Bai, animatu nahi ditut herritar guztiak behatokiaren euskararen telefonoa erabiltzera, benetan pausua emateko euskarazko zerbitzuak eskatu, euskaraz kontsumitzeko, eta ezintasunak dituzten bakoitzean, oso garrantzitsua dela ez, ezintasun horiek agirian jartzea eta dagokien arduradunei, aldaketak eskatzea. Azkenean, aldaketak beti gorakoak izaten direlako eta ez direlako egun batetik bestera ematen ez. Orduan, animatu nahi ditut, 3 bikoitza euskararen telefonoa.eus helbidean
informazio guztia dago, gurekin nola kontaktuan jarri ere, batek telefonoz edo emailez egin nahi badu ere, eta hori bazkenean bakoitza ahalduntzea pertsona bezala, baino baita kolektibo bezala, ez? Euskaldun bezala ahalduntzeko pausoak ematera. Bueno, Agurne, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen txostena gurekin partekatzeagatik. Eta, Eskerrik asko zuri. aldatzen den euskeraren egoera gutxinaka. Eskerrik asko, agur. Agur. Gaurkoz hau izan darena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.